y lo que se ha hecho hoy es solicitar la concesión que corresponde al Puente Santa Catalina a Costas. Hurrengoa, izango ditzateke erosketa bat, zuhaixkak eta landare bizikorrak erosteko kontratu bat, 55.000 eurokoa, un contrato de 55.000 euros para la compra de arbustos y plantas vivaces, eta azken gaia izango ditzateke operazio urbano baten edo urbanistiko baten eskutik, Zarautz 159 garren zenbakian lur lagapen bat udalari ematea. Eta, bi etxe bizitza egingo dira inguru horretan. Eta horren ondorioz, lur lagapen hori ematen da. La última es una cesión de una parcela en la avenida Zarautz, o la calle Zarautz número 149. Es aprobar una cesión que efectúa el promotor, que va a hacer 2 viviendas, y en el resto que quedan los 125 o 126 metros cuadrados en manos del ayuntamiento. Eta besterik gabe, gaurko gobernu batzordeak hauek izan dira jorratu dituen gaiak, eta hemendik aurrera hauen inguruko edo beste gai baten inguruko galderarik bazenute, zuen esanetara naukazue. Sí, bueno, quería saber si podría hacer un pequeño balance de incidencias que ha habido en las últimas horas debido al temporal. Bueno, nada excesivamente grave que reseñar. Pequeñas actuaciones sobre mobiliario urbano. La más trascendental o más importante, Aguirre Miramón, un andamio. La calle está cerrada porque se ha desplazado y están desmontándolo. Y permanecerá la calle cerrada hasta que terminen con el desmontaje. Y mientras tanto, 2 parques de la ciudad están parcialmente cerrados, es decir, están cerrados, salvo, por ejemplo, en el Monte Urgul, el acceso a De Castro de Orixe, o en Aiete también lo que es el acceso al hogar del jubilado, salvo esos trayectos que son necesarios para llegar a esos sitios, el resto está cerrado pues, por razones evidentes, porque tenemos una alerta naranja y vientos de cierta consideración y velocidad, como hemos podido comprobar hoy a la mañana. Bai, ez nioen ez daukagu da ezer larririk aipatzeko, bai izan ditugu hainbat interbentzio udaltzaingoaren aldetik, hiri altzarien afekzioak eta egon direlako, baina ez daukagu ezer larririk. Larriena izatekotan Aguirre Miramon kadean andamio bat mugitu egin dela, eta horrek eragin du kadea itxi behar izatea. Momentu honetan andamio hori desmontatzen ari dira, eta desmontatzen bukatzen dutenean, orduan irekiko dugu Aguirre Miramon kadea. Bitartean, hiriko parkeak itxita edo erdi itxita daude, bakarrik irekita mantentzen dira, iristea beharrezko den lekuetarako zerak, adibidez Urguden Orixe ikastodara joateko bidea, edo Aieteko parkean Zarren egoitzara joateko bidea, baina gainontzeko itxita dauzkagu. Alerta laranjan gaudedako eta ikusi aldi izan degudako haizeak gor dabilela gaur goizean zehar, eta tentuz ibili beharko gara egun guztian zehar. Ez daukat datu zehatza. Izango dira, txiki asko, segurazki, baina zorionez txikiak. Igual, herritarrentzako gomendioaren bat, ez dakit paseo berrira ez hurbiltzea. A ber, paseo berria itxita dago. Orduan, hori, itxita dago zerbaitegatik. Orduan, gomendioa da kontuz ibiltzea kostaldeko frente horrekin, eta itxita dauden lekuak errespetatzea eta desartzea. Hori. Sí, el paseo nuevo está cerrado y la recomendación a los ciudadanos es que hagan caso a los cierres que hay en la ciudad porque se hacen por algo, se hacen porque no son entornos seguros. Zubiak aipatu dituzu eta astzineren arira galdetu behar dizut, zarra botatzen ari dira, eta bi galdera batetik, ea berriaren urbanizazio lanak noiz egingo diren, baden eperik, eta bestetik baserria, hain justu zubiari izena ematen diona, hor dagoela eta ez dakigu nobedaderik baden. Zubiaren inguruan datu zehatzik ez daukat, badakit eraizketa lanetan ari direla, zarra ikusi dut, baina ezin dizut esan xehetasunez aurre ikuspen dituen hori obra eta proiektuetako delegatuak jakingo duni baino beto segurazki. Eta Astinene baserriari dagokionez, hor daukagu tirabira urte askotik, urte atzetik datorrena, ez da? Jabetza pribatukoa da, babestua dago, eta
hainbat eta hainbat mantentzea agindu eman dira hirigintza departamentutik. Eta horietako batzuek ez dituzte bete. Hor, jabetzarekin hitz egiteko asmoa dago, ikusteko, ze asmo daukaten, zeren azkenean erortzeko arriskua izan dezake amaieran, eta azken muturrean, tokatuko ditzaiguke, udadetxetik bertatik esku hartzea, subsidiarioki, gero jabetzari eskatu beharrekoa. Eta, bueno, jabetzarekin hitz egiteko asmoa dago, argitzeko, zer egiteko asmoa edo nahia duten, zeren horrela ezin dugu jarraitu. Eta metro batzuk pixka bat, trenbiderantz bada beste baserri bat ere egoera txarrean dagoena, ez dakit horren inguruko analisik egin duen hirigintzak edo? Horren inguruko nik ez daukat behintzat. Ez dakit hirigintzak egin duen, baina nik ez daukat behintzat. Bale, eskerrik asko.